Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, GIMP programan eraltzeko tresnak ikusiko ditugu. Tresna hauekin elementuak eskalatu, mugitu, perspektiba aldatu eta abar egin daiteke. Instalatuta daukagun GIMP bertsioaren arabera, ikonoak pixkat aldatu daitezke. Naiz eta desberdinak izan, orokorrean ikonoaren forma edo itxura ez da asko aldatzen. Beste tresnekin bezala, kasu honetan ere, tresnak gure beharretara moldatu daitezke. Baina, orokorrean, ez da beharrezko izango aldaketarik. Hasiera batetik nahiko ondo funtzionatzen baitute. Ikusiko dugun lehenengo tresna, biratzeko tresna izango da. Izenak dion bezala, elementua biratzeko balio du. Tresna aukeratu ondoren, elementuan klikatuta leiho berri bat kargatuko dugu. Biratzeko aukera ezberdinak izango ditugu. Alde batetik, leihoan daukagun barra alde batera edo bestera mugituta. Bestalde, zuzenean angelu zatian, biratu nahi dugun graduak sartu dezakegu. Azkeneko aukera, irudian klikatu eta ezker eskuinera arrastatuz biratu dezakegu. Hurrengo tresna eskalatzeko tresna da. Tresna hau elementuak eskalatzeko balio du, bai txikitzeko edo handitzeko. Lehenengo, tresna aukeratuko dugu. Ondoren, elementuan klikatuko dugu. Lehen bezala, modu bat baino gehiago daukagu. Kargatutako leihoan baloreak aldatuz, edo irudian kargatzen duen regiatik tiratuz. Kontuan izan beharreko gauza bat dago. Kate baten bi zati izango ditugu, ikono moduan. Banaturik badago, eskala librea izango da. Elkarturik badago, ordea, elementuaren proportzioak mantendu egingo dira. Ondoren, zizaiatzeko tresna daukago. Tresna hau, irudia makurtzeko balio du. Tresna aukeratu ondoren, beti bezala, elementuan klikatuko dugu. Hemen ere, bai irudian klikatuta edo kargatutako leihoan baloreak aldatuz erabili daiteke. Perspektibako tresna ikusiko dugu orain. Elementuaren perspektiba aldatzeko erabiliko dugu tresna hau. Oso erabilgarria izaten da arkitekturako irudietan adibidez. Irudi hauetan, normalean, optikaren ondorioz, ertzak ez dira zuzenak izaten. Eta tresna honekin pixkat zuzendu dezakegu arazo hau. Tresna honek ere leiho bat kargatuko du, baina kasu honetan irudian kargatzen duen regiarekin erabili behar da. Irauli tresnarekin jarraituko dugu. Tresna honekin irudia edo elementua iraultzeko balio du. Tresnaren aukerak erabilita, iraulketa horizontalki edo vertikalki egin dezakegu. Elementuaren iraulketarekin goran zegoena bera pasatuko litzateke, vertikalki egin ezkero. Eta ezkerrean dagoena eskuinera pasako da, horizontala egiten badugu. Irudia den islada bezala egiten du. Kaiola eraldaketa tresna nahiko arraroa da. Eraldatu nahi dugun gune bat osatuko dugu puntuak jarriz. Bukatutakoan, puntu hauek aldatuz, gune hori eraldatuz joango gara. Erabilinetako beste tresna bat, mozteko tresna da. Tresna honekin, daukagun elementuaren zati bat mozteko balio du. Tresna aukeratu ondoren, elementuan klikatu eta arrastatuz karratu bat osatuko dugu. Sortutako karratu barruan, dagoenarekin geratuko gara. Ingurua ilunago agertuko da. Zati hori deuseztu egingo du. Karratua egin ondoren, hau tokiz mugitzeko edo eraldatzeko aukera ere izango dugu. Klikatu eta arrastatuz. Bukatzeko, akzioa konfirmatzeko, enter tekla sakatuko dugu. Tresnaren aukeretan, karratu egin aurretik, egingo dugun karratuaren proportziak edo tamaina adierazteko aukera daukagu. Baina ez bada aurretik egiten, ez da aplikatuko. Hurrengo tresna, lerrokatzeko tresna da. Lehenengo, tresna aukeratuko dugu. Ondoren,
lerrokatu nahi ditugun elementuak aukeratu beharko dira. Horretarako, maiskula tekla sakatu egingo dugu. Elementu bat baino gehiago aukeratzeko. Prozesu honekin bukatzeko, tresnaren aukeren leioan, lerrokatzeari buruzko parametroak aukeratuko ditugu. Zerekiko lerrokatu nahi dugun, zein aldetan lerrokatu nahi dugun, ezkarraldean, behean, eta abar. Bukatzeko, lekuz aldatzeko tresna daukagu. Elementuak toki batetik bestera mugitzeko balio du. Tresna hau, erabiltzeko garaian, interesgarria da kapak zer diren jakitea. Baina, hau beste bideo batean ikusiko dugu. Kontu handia izan behar da erabiltzeko garaian. Tresnaren aukeren leioan, bi aukera dauzkagu. Lehenengo aukera, hautatu gerutza edo gida. Honekin, klikatutako elementua mugituko dugu. Bigarren aukera, aldatu geruza aktiboa lekuz, arazo gutxiago ematen ditu. Kasu honetan, aktibatuta dagoen kapa mugituko dugu. Beraz, aktibatuta dagoen kapa zein den begiratuko dugu lehenik. Edozein aukerarekin mugitzeko klikatu eta arrastatu egin beharko dugu. Lehenengo, aukera izaten da aktibatuta normalean. Beraz, nahi gabe edozein tokitan klikatu ezkero, erreza da nahi gabe edozer gauza tokiz mugitzea. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!